Tutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Nafarroan bihartik aurrerako iragarri duten euriaren zain egoera hobetzen ari da orokorrean. Joan den astetik izaten ari diren zuten fronte nagustako bi egonkortzeko bidean direla adierazi dute zuhiltzaileen lanari esker. Atzo iluntzerako egonkortua zuten Errenigan piztu zena eta gaur goizean baieztatu dute Galipentzu eta San Martinus arriskuan jarri dutena ere itzali dute. Beste hainbat piztuta daude oraindik eta ustez itzalita dauden zuteak ere etengabe zaindu beharko dituztera adierazi dute berriz piztu ez daitezen. Zuhiltzaileak batez ere Galipentzun ari dira arreta jartzen. Nafarroko Barne Kontseilari Javier Remirezek gaur goizean adierazi duenez. Prentsaurrekoa egin dute goizean egoeraren berri emateko eta zuten egoera atzo eta asteburuan baino hobeagoa izan arren, zuhurtzia eskatu dute. Gabon guztioi, goizean zona zero deituriko Obanos herrian bilera izan dute inguruko alkateek mariatze egiten Nafarroako gobernuko lehendakariarekin. Batzarrearen osteko agerraldian Nafarroako lehendakariak adierazi duenez, zutek kaldutako eremuak berreskuratzeko lan egingo dute eta udalen eskutik gainera. Tenemos que trabajar desde ya en la recuperación y lo vamos a hacer de la mano de los ayuntamientos. En unos días, primero la cosa se tiene que tranquilizar porque todavía estamos afrontando el incendio. Convocaremos a alcaldes y alcaldesas para empezar a trabajar en lo que tiene que ver con recuperación. También, por último, pedir. Yo sé que hay en muchos municipios que van a empezar ahora fiestas, las hogueras de San Juan. Yo creo que no es el momento. Dadas las circunstancias, de cómo estamos con los incendios, de cómo estamos con el tiempo, creo que evitar en la medida de lo posible pues todo lo que tiene que ver con fuegos artificiales o las hogueras de San Juan, creo que es lo prudente y por lo tanto esa llamada a la prudencia. Bihartik aurrerako iragarri duten euriaren zain egoera hobetzen ari da, Udane Arbeo. Eguraldiak bihartik aurrera lagunduko duela adierazi dute, iragarri dutenez datozen orduetan bero egingo du, baina arratsalde gau partetik aurrera ekaitzak eta euria iragarri dituzte eta hori hala suak berriro pizteko aukera hori ez legoke edo horrelako susmoa da behintzat eta hori hala testuinguru honetan Javier Remirez Nafarroko gobernuko presidente ordeak adierazi du datozen orduetan hoberantz egingo duela egoera honek eta bestalde adierazi du datozen egunak ikusita San Juan suak ez direla bateragarriak eta horrekin batera makina bidezko uzta bilketa ere ez dela bateragarri. Besterakoan lakoak gaur onartu ditu itunpekoen ikasgelak osatzeko ratioak jaistea datorren ikasturtetik aurrera. Bada itunpeko ikastetxeetan gela osatzeko beharrezkoa den ikasle kopurua murriztuko dute hurrengo ikasturtetik aurrera. Jokin Bildarratz Jaurlaritzako hezkuntza sailburua. Jartzen ari garen baldintzak gure ustetan ezin hobeak dira, ulertzen degulako zein egoera da guazen, baino baita ere, ez hori bakarrik, nahi degulako gure hezkuntza sistema baita ere erreferente bat izatea, kalitatezkoa izatea, baita ere ekitatez, berdintasunez landuko duena, baino baita ere nolabait bikaintasuna erreferente bezala edukiko duena. Osakidetzaren desegitea eta lehen arretak duen egoera kezkagarria hori salatu nahi dute Satse, ELA, LAB, Komisiones Obreras, UGT eta SK sindikatuek datorren iganderako hilaren 26erako deitu duten manifestazioan. Bart ordea sagarduik inbertsioak eta profil profesional berriak iragarri ditu lehen arreta indartzeko. Aurreko hitzaldian lehen arretako estrategia ezagutzen duzuena burutzeaz eta martxan ditugun hainbat ekintza zein inbertsio aipatu nituen. Perfil profesional berriak garatzeari buruz hitz egin nuen. Ez dugu bilatzen inor ordezkatzea. Guztiak dira beharrezkoak eta osagarriak haien artean. Lehen arreta bermatuta dagoelarik gertukoa eta kalitatezkoa izaten jarraituko duela
hori baita gure estrategiaren funtsa. Zentro berriak egiteaz gain edota eraikinak handitzeaz gain, ia 5 milioi euro inbertituko ditugu aurten osasun zentroen irisgarritasuna hobetzeko. Laukako albisteen bueltakoekin bukatzeko, torturaren biktimei laguntzako nazioarteko eguna baliatuta Eusko Jaurlaritzak praktika iraingarri hori argudiatzeko aitorpen bat adostu du Gobernu Kontseiluan eta biktimei laguntzeko eta aitortzeko borondatea adierazi du. Tortura bereziki iraingarria da eta gizakiaren duintasunaren aurka egiten du. Torturaren praktika sistematikoa eta orokorra gizateriaren aurkako krimena da. Nazioarteko komunitateak espresuki gaitzetsi du praktika hori, akordio, adierazpen, ebazpen eta tresna ugariren bitartez. Torturaren biktimei laguntzeko nazioarteko eguna dela eta Eusko Jaurlaritzak bat egiten du aipamen honekin eta aldi berean berretsi egiten du torturaren aurkako kondena. Azpiegituretan barkatu beste berri bat, zezen plaza laster botako duela adierazi zuen Eibarko udalak duela 2 aste. Libre geratuko diren 5.000 metro kuadroren inguruan berdegune bat eraiko zutela iragarri zuen erakundeak ohar baten bidez. Deigarria zitzaion askori erabakia, PSE alderdiak gobernatzen baitu udala eta alderdi horretako idazkari nagusieneko handu ezabaita, zezenketak jendaurrean defendatzen dituzten politikari bakanetako bat Euskal Herrian. Baina udalak atzera egin du azken egunotan eta jarrera aldatu du, Gipuzkoako hitzari esan dionez. Azaldu dutenez, planean ez dago zezen plaza botatzeko. Berdegunea egiteko asmoa dagoela bai, baina horrek ez duela esan nahi zezen plaza nahita ez bota behar dela. Ekonomian berriz, Labek salatu du Confebask Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusian etzeko langileen negoziazio kolektiborako eskubidea urratzeagatik. Ekainaren 9an, Confebaskek ukatu egin zuen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako etzeko langileentzako lehen hitzarmen kolektiboa sortzeko lehen negoziazio mailaratzea. Besterako kontuekin hamarkada bat baino gehiago eta gero etzeko langileen eskubideak berretsi ditu Espainiako diputatuen kongresuak. Hemendik aurrera, gainerako sektorek dituzten lan eskubideak izateko prozesua hasiko da. Leire Gallego, ELA sindikatuko gizarte ekintza arduraduna. Dago oso notizi ona izan dela, eta ezin daukatu ezinbesteko urratsa izan dela eta eman beharrekoa behingoz, ez? Eta, ere errekonozitu beharra dago asko tardatu dela neurri hau jartzen, ze, azkenen OITek 189. hitzarmena 2013an aprobatu zuen eta ordutik 35 estatuk ja onartuta zeukaten hitzarmen hori, ez? Orduan hemen 9 urte luze behar izan dira Estatu Espainolean hitzarmen hori onartzeko, ez? Hala ere, oraindik gauza asko falta dira eta ikusi behar da gainera orain etxeko langileen eskubideak nola erregulatzen dira. Ekonomia arloan jarraiki lan gatazketan badira gaur aipatu beharreko zenbait kontu, izan ere Alkontzako langileek 100 egun bete zituzten greban hilaren 7an. Eta 25 kaleratzen aurkako borrokari beste norabide bat eman diote aste honetan. 3 eguneko kanpaldia hasi baitute. Enplegua suntsitzen denean, ez da langileak zapaltzeko garaia. Bidezko irtenbide bat bilatzeko garaia baizik. Eusko Jaurlaritzak gure herriaren enplegua eta etorkizuna industriala bermatuko duten industrial politikoak egin ditzan behar dugu. Horregatik, Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogun neurri eraginkorrak har ditzala, Alkontzaren enpleguaren eta etorkizunaren bermatzeko. Horregatik, ez dugu nahi auzitegi batek gure etorkizuna erabakitzea. Denbora horretan, guzti horretan, ez gara besoak gurutzatuta geratu, eta etorkizun duin baten alde borrokatzen ari gara. Maiatzean egindako 3 greba egunen arrakastaren ostean, Arabako metalgintzako sindikatuek beste 4 deialdi antolatu dituzte. Oraingoan, ekainaren 30an, hilaren 21an, 22an eta 23an egingo dituzte lan osteak. Horien helburua da, SEA patronarekin egin nahi dituzten negoziazioak desblokeatzea. 4 urte daramatzate sindikatuek lan hitzarmena berritzeko lanetan. Ordea diotenez patronalak bere horretan dihardu.
Metalaz eta grebez azken berri bat, Gasteizko Mercedes-Benz lategiko sindikatuek datorren asteazkeneko greba deialdiari eutziko diote. Hitzarmen kolektiboa adosteko negoziazio mailaren 35. bileran aurrera pausorik eman ez dela iritzita. Bien bitartean zuzendaritzak ez du begi honez hartu sindikatuek grebara jo izana. Ekonomiaren eremuan euskalduntzeko ibilbidean, ekonomisten euskal elkargoak kontabilitate eta audiotiritza hiztegi terminologiko berria aurkeztu du gaur. Ainhoa Zaitua elkargoko euskara komunitateko kidea. Urteak kontabilitate itzulpenak eta terminologia lantzen, baina orain direke pasu gehiago eman behar dira. Batzutan arauak inglesetik eta gero gaztelera aldatzen doaz, eta horrek eskatzen du gero euskaraz ere terminoak oraindik ere berriak bilatzea edo bentsat erabiltzen ditugun desberdinen artean ere konvergentzia bat, ez? Eta orduan dauzkagun zalantza horiek argitzera dator hiztegi hau. Egin nahi dugun ekarpena ekonomisten elkargoko euskara batzordetik lan eremua euskaldun alizatea. Badakigu enpresa askok erabiltzen dutela, erakunde publiko askok ere, eta horrela proiektu honetan parte hartu izan dute agente desberdinek eta benetan denontzako lana da, beharrezkoa den lan bat. Nazioartean berriz, Monika Oltra, Valentziako gobernuko presidente ordeak dimisioa eman du. Valentziako gobernuko presidente orde kargua eta parlamentuko eserlekua utzi ditu. Bere senarrak, administrazioaren zaintzapean zegoen adintzikiko bati sexu abusuak eskutatuko izana auzipetu baitute. Unkituta iragarri du dimisioa eman duela, baina azpimarratu du burua goian eta ginak zorroztuta doala, errugabea delako. Horrez gain, Oltrak azaldu du ez duela inor naik hau guztia konpromis gobernutik botatzeko erabiltzerik, eta horregatik erabaki duela dimisioa ematea. Ordea, Ukrainak babesa lortu du aste honetan Europar Batasunean sartzeko herrialde hautagaiaren estatusa lortzeko. Ukraina hautagaitzat jotzearen alde egingo du Bruselak, Kiebek erreformak garrantzitsuak egingo dituelakoan, besteak beste eremu judizialean edota korrupzioaren aurkako lanean. Ane Irazabal, Berlin. Badaude bi irakurketa alde batetik buruzagiek ofizialki esan dutena, hau da Draghi, Macronek eta Scholzek ofizialki adierazi dutena, Ukrainarekin daudela, Ukraina babesten jarraituko dutela, Ukrainari arma pisutsuak bidaltzen jarraituko dutela, eta beste alde batetik dago off the record aipatzen dena edo azpimarratzen dena, eta da nolabait Rusiarekin lehenago edo beranduago hitz egiteko beharra dagoela, Putinekin Zelenskik hitz egin beharko dukeela eta negoziazio horretan zer sakrifikatzeko preste egongo litzatekeen Ukraina. Momentu Zelenskik ez du horri buruz hitz egin ere egin nahi, entzun ere egin nahi, baina egoera eta gerra luzatzen ari den heinean batez ere Donbass eremuan konkretuki ezarriz, horrek esan nahi du nolabait Ukraina asko ahultzen ari dela testu inguruan eta hor Europako potentziek izango dutela presio gaitasuna, baina hori ziurrezki datozen asteetan ikusiko dugu. Nazioartean azken berri bat, Elisabeth Borne, Frantziako lehen ministroak dimisioa aurkeztu du eta Macronek errefusatu du. Jamais l'Assemblée nationale n'a connu une telle situation sous la Ve République. Cette situation constitue un risque pour notre pays au vu des défis que nous avons à affronter tant sur le plan national qu'à l'échelle internationale. Mais ce vote, nous devons le respecter et en tirer les conséquences. En tant que force centrale dans cette nouvelle Assemblée, nous devons assumer une responsabilité particulière. Nous travaillerons dès demain. Les sensibilités multiples devront être associées et les bons compromis bâtis afin d'agir au service de la France. Les Français nous appellent à nous rassembler pour le pays. Eta besterik ez duraletik gogoratu neoro aurkituko gaituzuela zuzenean alanaieran amaika.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte.
Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Andrea Bartolo, bera bada azet, Bilboko Aldezarreko etxebizitza sindikatuko edo taldeko beto estanda kidea. Eguerdion eta ongi etorri. Eguerdion, eskerrik asko. Bilboko udalak datuen